Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi zierbenan gara gaurko honetan, eta San Miguel Ligak aurtengoan itxaso zabalean izango duen lehen estropada klasiko bat, Petronor banderaren 33. edizioa bada zerbait, eta giro bikainarekin gainera, estropada eremua interesgarria, kanpokaldean ematen du mugimendu pixka bat izango dela. Beraz, aitzakiarik ez, goi mailako arronketaz gozatzeko gaurko honetan, hori da gure itxaropena, hori nahi genuke. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Itxasoko estropada. Bai, Pozik hartuko dugu. Zalek ere bai, seguru. Bai, Sevillako eta Astileroko erlojupekoa ere gustura ikusi ditugu, baina ona etortzea beste zerbait izaten da, eguraldi kategorikoarekin, 10 inguruan izan da itsasbera, gaur ganera marea bizitzen ari da, atzo esan genuen bezala, eta iparra iragarria dago, iparrekialdeko haizetxoa, eta nik uste dut, dagoenarekin bakarrik, hor olatuak, kanpora enbaraz gutxi egingo duela, eta gaur, Mikel, lehenbiziko lantzaldiak eta poparealdiak ikusiko ditugu. Lehen batekin eta bestearekin egon gara, Joseba Fernandezek berak esan digu, 10. eginda estropada ona egin dutela, horrek zer esan nahi du, treneruak, gaur, uztailaren 3an, parekotasun ikeragarria dagoela. Eta maila polita dagoela. Maila oso polita, jende ikeragarri biltzen dela, eta, gu gustora, 3. estropada delako, zailkapena horrendi, normala den bezala ez erabaki gabe dagoelako. Hondarribiak 2 eraman ditu, baina Urdaibaik azkeneko 2 hemen irabazia ditu. Iaz eta 2014an marka eta guzti eginda gainera, eta, alde hortatik, ikusteko gogo handiz. Seguru Sara Gandara ere horrela etorri dela gaurko honetan zierben aldera, pentsatzen dugu gainera hotzak pasatak geho, eta hor tximorazo grabatzen ibilita, eta hemengo epeltasunak eta eguzkiak ondo hartuko zitula. Egunon, Sara? Baita zure ere, Mikel, Ibon eta ikusentzurak, egia esan asko eskertzen da gaur bezalako egun batez gozatzea. Eguzkia gogorriotzen ari da une honetan, eguerdian gaude, eta badakizue eguerdian asko jotzen duela eguzkiak, bero polita eta itsasoa nahiko bare arraunean aritzeko baldintza ezin hobeak, naiz eta zeuek aipatu bezala hor kanpoaldean zertxo bait mugitu daiteken itsasoa. Batzuekin eta bestekin solasten, bai, Ibonek esan duen bezalaxe, eta batzuk esan digute ja pixka bat, gogaituta daudela erlojupekoekin, eta gogoz daudela itsaso zabaleko lehiari ekiteko, gaur lehendabiziko estropada izango da, eta gustura asko hartu dute gehienek lerroan jokatzea, linean jokatzea, askok esan duten bezala. Dagoeneko ontziak uretan daude, beroketa ariketak egiten, ordezkariak eta presidenteak armaian zintzo beti bezala, eta gero, estropadan zehar, eurekin hitz egiteko aukera izango dugu. Mikel. Ederki bazara, estropada eremua hementxe duzue, esan behar dugu, aldatu egin dutela joan zen urtetik. Joan zen urtean nolabait barrukaldera ekarri zuten, eta orain joan zen urtean lehen kalea zegoen tokian, orain 4. Hau da, hoxe da aldaketa. Pixka bat itxasora ekarri duten nolabait ezateko, orientazioa grado batzu mugitu, hala eta guztiz ere, eta oso garrantzitsua da estropada eremu honetan gaur egun, bakoitzak bere kaletik egin behar du lana. Hau da, bukaera ez da librea. Eta zergatik, modu horretan, lehiaketa batzordekoek eta epaileek ziurtatu nahi dute metro aldetik eta ibilbideari dagokionez ez dela diferentziarik izango. Alde hortatik, teknikoki, ondo hartutako erabakia, baina itxasoan da bukaeran da beti dugu gogoko, patroi bakoitzak aukera izatea, ez hor nahi duen tokitik bukaeran olatu aprobetxatuz eta lana egiteko. Baina gaurko hau da, eta gogoratu behar dugu joan zen urtean, zer gertatu zitzaion David Alvarezi okerreko kaletik bukatu, estropada ederra egin eta gero, eta pekatu galanta deskalifikatu izan zela bere taldea tiran. Horrek, Mikel, nik uste dut garrantzitsu dela ikuslea jakin dezan, bukaeran, bakoitzak dagokion baliza baborretik utzi behar duela. Hori da. Sartzaitezke zure kaletik, baina baliza estriborra utzi ezkero. Ez, baliza baborretik utzi behar dute, sarreran bezala, iaz, tiran bezala, kaleratuak izango dira. Zelkapenak ikusi duzu Hondarribia lidertzan, bitik irabazita eta patroien zelkapenari dagokionez, atzo, kontu teknikoak eta neurketak tarteko, etzen punturik banatu, beraz, lehen egunetik, Sevillatik liderra da Endika Perez, San Juan Darrena 3 punturekin, Alfonso Diazek 2, eta David Alvarezek 1. Eta danak pres lanari ekiteko. Lehen txandan, Portugalete lehen kaletik, San Juan 2. Tiran 3. Zumaia 4. Aizea zaindu beharko dugu,
San Juan badirudi. Endika Perez da hori. Epaimaian lasaitasuna momentuz. Eta ea ba, Laizter ontziak zuzen ikusten dituztenean, hemendik Begira, agindua ematen baborreko duten arraunari lanari danak, ekiteko. arraunean. Aizea estriborretik, iparreki aldetik bezala. Begira, Alaxe zegoen. babor guztiak arraunean, begira. Ipar ekialdeko haizea. Ea ba. Teorian behintzat, hiru eta laugarren kalek, babes gehiago izango dute. Erne ba. Astear da Petronor bandera. Bandera gorria, bai! Hor ditugu. Eta Portugaleteia danik branka aurretik zartuta. 10. segundurako. Zast! Bai, horre lagundu egiten du. Kosta hori begiratu eta horretik ikusteak, lagundu egingo du. Portugaletek aurretik zartu du branka. Hor da Angel Gomezen taldea. Patroiare aldatu du gaurko honetan. Carpintero, zirbenatik etorritakoa jarri du hor Txopan Ibon. Hiru aldaketa egin ditu gaur, Angel Gomez. Bera entrenatzailea. Hortxe, aurrekalari kokeen ikusten dugu. Eta gero, bi espaldak, baborrean Jon Ander Baion eta estriborrean Iñaki Oiagez arraunerako. Eta nobedade garrantzitsuena, zeuka aipatu duzuna, Vicente Carpintero, atzeko Txopan dela eta Josua Mantzebon, lehorrean. Hiru arraunlari eta patroi aldatu ditu beraz. Eta hemen San Juan orain estropadaren buru hartuta, Porturekin lehiatxoan, baina San Juan aurrean da, eta Joseba Fernandezek aldaketa desente, 5 aldaketa, Ibon. 5 aldaketa, eta zer diren, lau estriborrean eta aurrekalaria. Ibai Ziztiaga, gaur aurrekalari, Inigo Arraraz atzo brankari zen, baina espalda baborrera ekarri du, eta estriborrean Iker Murgiondo David Zain, Bilakorta eta Anketi gaur, Peña Dizagirre jarri du. Eta baborrean aldaketa gutxia hogin, iaz ere bai. Hemen Tiran, momentu hirugarren doa, Zumaia pi segundu galduta, Tiran eta Portu bat, San Juan buruan, eta Tiranen lau aldaketa egin ditu Jose Angel Cambadosen. Bi estriborrean eta bi baborrean. Baborrean Pablo Gartzia eta David García sartu ditu, 4. eta 5. tostan, Benikoaren gerri-gerrian, eta estriborrean berriz, Raul Nobele Anketik, eta Kostas 3. tostan. Mantendu gure arraunketa, patroiaren oiua. Hori izaten da. Behin hartutakoan, ez utzi horri. Eta hemen Zumaiarrak atzetik baten bat lagatzeko gogoz, lehen bi estropaden ostean, orain itxasoan, Ibon. Ea, printzipioz bintzat, 4. kale hortetik, orain, babes gehiago izango dute, eta gaur, Patxi Frantzesek ere, aldaketa bakarra egin du, eta ikusten ari garena da, estriborrean, 5. tosta hori mugitzen ari dela, badiola gaur kanpoan, eta Aitor Gorrotxategi barruan. Eta bestetik, atzo 3. tostan aritu ziren bi mutilak, Larrañaga eta Etxaniz, atzo kontrankean aritu ziren, gaur 3. tostan. Eta 3. aritu ziren Urtubia eta Mendizabal, 2. tostan dira. San Juan buruan, Tiran 2 segundura, Portu 3, Zumaia 5, eta estropada aurretik hemen Joseba Fernandezek, San Juango arraunlari eta entrenatzaileak, Sara Gandarari esandakoa. Bueno, egia esan, espero dugu behintzat sensazio aldetik gutxinez atzoko estropada egitea. Naiz eta, batzontzako ez daki iruditu. Baina atzo goindeko estropadakin gustora gatu ginen. Eta egiten dugun hausarketa da, kanpoko faktore ugari ez zigutela lagundu. Beste gauzetan ezin dugu bentsatu, gure estropada baite planeatutako izan zen. Eta gaur olako antzeko estropada egiten balin badeu, beste emaitza etorriko dela, hori ziur nago. Joseba Fernandez, konfiantzaz. Oso esanguratxo eruditzen zait adierazpen hori. Alegia, 10. egin baina estropada ona egin zutela. Horrek esan nahi du, nabarduretan, detaileetan dagoela gakoa. Begira hor, Miguel, hor movimentua da. Itxaso txarrik ez da inundikan ere, baina begira, hor orain, amura baborretik bezala sartzen zaie. Izan ere, hemen 3., 4. postutik 9., 10. gora juteko, ez da asko behar. Sevillan gertatu zen, Cabo, Orio, eta atzo, Pasaidon Ibane, eta hor dago. Segundu oso gutxian, traineru asko daude. 4. minutuan, lanean hasi garenetik, eta San Juan buruan ontzi bateko rentarekin, oazen erreka trainerura.
4 minutu terdiko lana bere ala, Ibon. Bai. Portugalete 5 galdu ditu eta Zumaiak 9, hiru traineru. Zumaiak eta orain traineru horretan, bueno, esperientzia behar da, zeharo ez erortzeko. Laster izango dira palizan, eta traineru beteko aldea badarama, San Juanek. Hor urak ja Bai. ederki mugitzen dira, Bai. Begira hor bizutza ere, Bai, horra parrak eta ez dira falta. Maniobra garaian, Garbi San Juan aurretik. Nika Perez eta bere mutilak. Aizetxoa ere bai hor kanpoan. 4 eta 52 San Juan darrentzat. 5 segundura tiran, 6 Portugalete. Zumaia 12 Oso urruti. eta azken metro horietan segundu asko galduta. Behin hemen, abrako babesa galdu duenean, hor estilo horretik Zierbenako portu handia dagoen eskolera horren babesa galdu denean gehiago galdu du. Hor ikusten dugun bestea, olatua bai, eta estriborretik sartzen zaiela, Hankeko estriborra dagoen tokitik bezala. Maniobra ostean, Bai. San Juanek ontzi bat tirani, Ziabogan tarte hori zabalagoa izan da, 3 markatzen ditu orain, 3-4 GPS-ak, Portu 6 aspira, Zumaia 11 segunduren bat errekuperatuta. Ainitze aizpurua Zumaia, eguerdion. Eguerdion. Beno, traineru batzuk galduta, lehendabiziko luzean, gogoa lerroan jokatzeko ez da, lehendabiziko itxasoko estropada honetan. Hori da, bai, aber zeiten duen gure mutilak, bueno, gindarrakin etorri dira, gogoakin etorri dira, baina, bueno, ikusi bernola bukatzean. Lehendabiziko urtea, aurtengoa bai behintzat, gorengo mailan gogotsu baten batatzean usteko ez da. Bai, gure intentzioa berez hori da, ikusiko dugu hendikan asko gehatzea hemen jokuan, da, bueno, ikusiko dugu, bai. Lehendabiziko 2 estropadetan, azken tokian bukatu zenuten, nola daude mutilak, nola daude animoak? Animo ondo daude, bai, ondo daude, gogor daude, eta bueno, bai, entrenamentuak ere gorrak iten nahi dira, eta ondo, gogotsu, bai. Bueno, sorte hon, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Kezkatuta izango dira ba, Zumaia aldetik estropada jarraitzen ari direnak 15 segundu galduta. Beste bat orain, eta begira hemen nola ikusten den guztiek, begira Zumaia tiran San Juan, estriborra nahi dute, egiten dutena kalearen barruan bai, baina estriborra aldera. Haizeak, horretik, tiratzen die, sartzen den olatuzka estriborretik. San Juan ondo ari da, Bai, begira. 6 segundu orain, tirani. Hau askotan esana da baino, gaur aparteko itxasorik ez da baino, olatu txiki horrek, metro erdiko olatu txiki horrek, asmatu ezkero, ontzia ondoko gortuta balantzari gabe ekarri ezkero, hor zuloa irekitzeko aukera ematen du olatu honek. Orain San Juan ari da bezala. Olatu luzeak, 20-25 pala, jotzeko modukoak. Aldameneko kaletik tiran ari da, eta tiranek erakutsi digu baita ere, olatuak hartzen da baduela maila eta trebetasuna, asmatzen duten, momentuz, San Juan darra nagusi, hor da errekauntzi. Orain eidean etorriko dira, ikusi tiran bat, ia 2 traineru eta gehiago galduta, eidean. Zumaia, 18 da, Ibon. Bai. Segunduak pilatzen. Sevillan eta Astilleron atzetik bai, baina gaur asko txo galduta. Hemen, tiran. David Álvarez azerre. Diferentzia hundiak, Ibon. Asko. Orain bigarren luzean, eta... 3 traineru, San Juanek tirani. Bai. Iaz ere, San Juanek, poparean, arrankaz baino gehiago hausten zuen, eta gaur lehenbiziko luze honetan ere bai. Popareko lehenbizikoan. Bederatzi tirani, hori endikazen. 10 orain, begira. Hor Portugalete. Bueno, Portugalete atzetik bala gatzen du bitartean, eta zelkapena nola dagoen ikusita, zelkapenean Portuk 2 estropadetan 5 puntu bildu ditu, Zumaiak 2, noski playoffeko tokian dago, baina Zumaia atzetik den bitartean, Zumaia atzetik den bitartean ondo, eta lehenbiziko txanda honetatik bakarren bati, bezetandetako normali kosk egitea baldin badago, bordun botaldi hau, aprobetxatu beharra dauka. Gertatzen dena da, gaur lehen txanda honetara, kako txartean esango dut, eroritako 2 traineru hauek, San Juan eta Tiran,
teorikoki behintzat, bigarren txandako ontzila bintza badia, eta San Juango prestatzailea demoraldi atarian, garbi jarri zuen erronka bezala, aldala, hortxe lagunenen artean, horrezko txandan sartzea, ez? Ea ba, 20 segunduko atzerapenarekin, gutxienez ekingo dio Zumaiak, eta lan erditan gaude, Juan Andreo. Ibai Ziztiaga prest, Hor da San Juan. barrura. Bate balantzari gabe gaur. Atzo bizi hauetan balantza egin zuten San Juan darrek. Abante orain. 9:43 San Juan darrentzat. Eta tiran. Tiran bere hirugarren kaletik. Amaika gehiago. 9:44. Zabaletik, Bai, ez? atera ezin. Zabaletik, lehen kaletik Bai. Portugalete. Trabestu gabe sartu du. Zumaia hobeto. Pinterok eta... Zumaiaren maniobra hobeagoa. Bai. Zumaiak porturi errekuperatu egin dio maniobran. Eta nire iritziz, Mikel, hemen iparrak, iparreki aldeko haizea, mugitzen ari da. Begira orain, barruko banderatxoak eta urazala eta... Anemometroak, amaika... Anemometroak berak, bai. Ordua ere hause du, Itzordua orain izaten du. Aize honek, 12:10, 12:10. Iragarritako mailan dago, Pixka behera, gora, baina 10 bueltan. Eta San Juan, maniobra ostean, txast. Beste trenero bat. 12:13 segundu. Tirango entzat hau, gogorra. San Juan badoa, aldameneko kaletik goaz. Eta Portugalete ez dago hain urruti, ez? Eta ea orain, Zumaiako patroia da. Zanez Portugaleteri beste bat jandiotela. Atzerago eribili da Zumaia, Bai. Orantxe, Carlos Mendizabal. Andoni Tirado, Portugalete, Guardion. Kaixo. Bueno, ikusi dugu, ez da, lan erditan, atzetik, Zumaia atzerago hori bai, baina berriz ere azken postu horiek ekiteko borroka zeuen artean, ez da? Bai, guk oso argi geneukan denboraldia zizenetik gure borroka hori izango zela eta horretan ari gara. Erlojupeko 2 proben ostean, gaur lehendabizikoa itsaso zabalean, gogoak bazeuden, ez da? Bai, ze erlojupekoek badute beste nolabaiteko beste sarma bat, baina nire ustez guztioi gustatzen zaiguna da itsaso zabalean eta besteak alboan eukitzea. Besteak alboan eukitzea referentziak edukitzeko eta ikusgarritasun aldetik ere, ikusentzuleari eskaintzeko irudia. Bai, politagoa da, dudarik gabe. Beno, Zumaia atzetik, helburua beti ere azken toki hori ekiditzea da, asko falta da, eta nola daude mutilak? Bueno, oso, hau 3. estropada baino ez, orduan momentuz pixka bat bakoitza bere leku ari da bilatzen, eta horretan ari gara. Animo aldetik ondo, baina lanean jarraitu beharko dugula hori hasieratik daukagu oso argi eta uretan ere ikusi da. Sorterik onena jarrierantzat. Eskerrik asko. San Juan badoa, 13 segundo. Tirani lehen luzean 5, lan erditan 11, orain 13. Oazen San Juan darrekin. ¡Se ha notado! ¡Y mira cómo salimos! ¡A navegar! ¡Oh! ¡Oh! ¡Ederki, Gari! Gola bukatu, Zaz, inkateko... Perez, nola, ez da joango por Inkateko derrarekin, Miguel. Bukatuz bate presari gabe. Eta horri ikusten da, ze gora bera biziak egiten duen treneruak, Bai. Eskutatu ez da, eskutatzen. Ez, baina zulotxoa, bai. Baina eta olatu kolpe bizia. Oraintxe begira, babesa uzten ari dira, dagoeneko abra kanpo kaldera. Lehen Zumaiako nahi sufritu du. Bai, aizu egon, atzekoa ez dago, guztiz argi, Ez da gutxia horik ere. Atzerago ibili da Zumaia Portugaleterekin. Zumaiaren artean, 4 segundu, 5, hor dabil GPS-aren datua. Hor kontua da, Zumaiak lehenbiziko luzean, orain, babes hori galdu duenean, eskolera, hor galdu duela. Ea orain zer gertatzen den. Eskatu. Zumaia laugarren kaleti doa, eta hortik jota igual, sufritu ere bai gehiago, haizearen eragina ez da. Ateratzen denean, hor, babesa duen bitartean ondo joango da, baina gero pein kanpora ateratzen denean, kolpea segituan jasoko du Zumaiak. Hor Zumaiarrentzat ikeragarri garrantzitsua litzateke, peliokeria badiru, gaur Portugaleteri aurre hartzea, 2 puntura jarri, berriro ere, eta bat peintzat irabazi zehol, urrengoa zergatik ere. Aizu eta San Juan oso dotore, errenta da, Tirani 14, eta gainera,
modu Progresiboa, hori hori da. izaten da, askotan sintomarik Ez zantzurik dala onenak. olatu pare bat, edo ez. Poliki, bat, Hori da. beste bat. Edo 7. minuturako 14 segundurekin eta gero 10 minutuan berdin. Ez. Estropada txoratzeko egiten ari da San Juan. Orain errematea falta du azken luzean. Ziago ader bat egin da, eta Portugal eta Zumaiaren artekoa, hortxe 4 segundo. Orekatua dago, bai. Normalki, Patxi frantzesek prestatu dituen kuadrilak, udarak aurrera joan ala, nabarmen, gora egiten dute. Begira tatua ez, ziago gaurretik. Portuk Zumaiari lehenengo maniobran 6, bigarrengoan 5, oraingoz 4, ea ba. Hor da erreka. San Juan darrak, Aitzakiari gabekoa. no, 15-0 bat. Balantzari gabe gaur. Hori zuzendu dute behintzat. Tiro hasta el final. ¡Va! Horrek, bat sartzen da beste ateratzen. ¡Go! Hor da tiran, 3. Begira bandera handi horiek, Trakuan nola mugutzen dituen aizea. 16 gehiago, 15 eta 17. Orain ere, Portugalete, 25-era, 15 eta 26. Zumaia 28-ra, 15 eta 29. Ea irteeran, atzako burruka hori nola dugun. Portu eta Zumaiaren artean. 4 segunduan. 4. Begira Zumaia golatuan. Bai, 3 segundura jarri da. Hor lehenbiziko olatuak ikeragarri markatuko du borroka hau, Orain zuloan Portu. Zumaia golatu bat behar du orain. Inondik ere. Suso Núñez, Tirán, buenos días. Buenos días. Bueno, ¿cómo estás viendo la regata? San Juan ha cogido la cabeza de regata y ahí está. Sí, San Juan va como un tiro. Bueno, lo de que esté hoy en la tanda esta creo que es un accidente y bueno, nosotros nos está costando arrancar un poquito estas primeras regatas y bueno, poco a poco esperamos ponernos un poco más a la altura de lo que esperábamos. ¿Había ganas de salir al mar? Sí, las 2 primeras regatas han sido contrarreloj, aún nos quedan 2 sábados más de contrarreloj y bueno, la verdad que remar en el mar es una gozada. Para ver también la referencia, ¿no?, de los contrincantes. Sí, el remar con las embarcaciones al costado y todo eso, pues siempre te motiva un poco más que ir tú solo, ¿no? Contra el reloj, claro. Pues mucha suerte para Tirán, Suso, gracias. Venga, gracias a vosotros. Bueno, Tiranek orain olaturen bat hartu eta segunduren bat jandio ba San Juani. Bitrenero 15 horretik. jetxe, 16 orain, eta Portugaletek ies egin dio, Zumaiari. Bueno, Bost segundo. Bueno, hori da, segundu bat, 2 ere, hor dago burruka, bien artean. Den ere aipatu dugu, Zumaiak olatua behar den jondikan ere. Eta Susok esan du, San Juan txanda honetan ikustea, istripu badela, baina iruditzen zait, lehen esan duzuna, aurten ikusiko ditugula. Bat baino gehiago. Orio gaur horrezko txandan izango da, atzo 3. 4. 10. hor tropel horretan, Uskeri bat behar da. gutxi behar da. Maniobra txar bat, kalearekin ezberdintasun bat. Haize aldaketa bat, Hori da. korronte aldaketa bat. Hori da, gauza asko. ¡Ágil atrás! ¡Bat! ¡Hey! ¡Arriba! ¡Sigue! Minutu 4 dena, San Juanek Tirani. Eta atzean, Portu eta Zumaiaren artean 2 traineru, 6. Hemen Endika Perez, mutilak animatuz. Eta nire aldamenean, Xavier Arraras presidentea, erreferentziak emate beti bezala, guardion, Xavier. Kaixo, guardion. Susok esan du istripua dela San Juan txanda honetan ikustea, ala uste alduzue? Bueno, ez dakit estripoa oso goiza da, ez guke egia da gure helburua da alik eta aurrena egotea, ez? Eta Zebilen egindako estropara, nolabait kokatu gintuen bigarren txandan horko garaile bezala, ez? Atzo oso ondo joan ginen, azkeneko 500 metro arte, horre denbora galdu genuen, nik uste igual infiliazioa ez genuen ondo hartu, korrientiak direla, eta pena bada olako estropara eremu batean, olako esagertatzea, baina bueno, gaur egia da, eso estropara polita egiten ari gera, txanda erabastea da helburua eta oraingoz lortzen ari gera. Erreferentziak argiak dira, ez da, erlojupeko batian baita ere, baina hau askoz ere argiagoa da, izan ere aldamenean dituzu aurkariak. Bai, bida, Tiranekin hartzen du ginen atzo burrukan, esatizut, azkeneko 200 metro arte aurretik ginen. Eta gero beraiek aurretu gintuzten, orduan, gaur hasieratik ondo atagia aurretik, eta bai, alboan ikustea eta atzean gelditzeak, nolabait indar gehiago ematizu, eta horrek badaki tanda erabezi behar dugula alik eta goien egoteko. Suerterik onena. Eskerrik asko. Errenta handia du San Juanek, baina
azken luze honetan, tiran bizkorrago dator. Bai. 2 segundo errekuperatu dizki. Aurreko hiru luzeetan, segunduari lotu dio San Juanek. Erne atzean, segundu bakar batean dira Portu eta Zumaia. Ara, Zumaiarrak atzetik aurrera orain. Bai, eta estropada ere monek gero, barrutik asko engainatzen du, Gero, Zumaiari... Bakoitzak bere kaletik amaitu behar duela, Erne hor... Baliza baborretik utziz. Badakit zeinek ez duen pekatu hori berriro egingo. Ez, David Perezek, David Alvarezek barkatu. Tirango patroiak, hori da. Segundo orain Porturen alde. 14 errentarekin dator, San Juan, hor da erreka, bai, 19 eta 52. Ikaina estropada San Juan darri. Begira. Kaelaren gainera erorita guztia. Olatu, Tiran olatuen. Hemen dator Tiran. Bai, Tiran. 16, azkenean. Parean datoz, Ba, ea ba. GPS-ak Porturi. Segundutxo bat ematen dio. Portu izango da. Bai, Portu, galete. Ontzi erdi bat azkenean. 23 Portugaleterentzat eta 25 Zumaiarrentzat. Hurbildu dira, baina azken luzeko alegin hori ez da nahikoa izan. Lehenbiziko luzean 5 segundu galdu ditu Zumaiak Portugaleterekiko eta lehenbiziko luze hori gogotik ordaindu dute. Gero estropada ona egin du Zumaiak, Bigarren erdia eta... Bukatu, bai, hobeto. Bueno, San Juan darrentzat garaipena. 19, 52, 20. Hau da, behin-behineko denbora, Tiranek 20-0-8, Portugaletek 20 eta 23, Zumaiak 20 eta 25 hurbildu dira. Frantzesenak Zumaiarrak, baina Portuk gaur beste puntu bat. Hor ikusten dena da, tarteak, orain arteko erlojupekotan ez bezala, haundiak direla. San Juanek Zumaiari minutu erdi, Portugaleteri 30, Zumaiari 32, Tirani 16, ari da, abanikoa zabaltzen. Itxasoko estropada. Hori da. Itxasoko estropada. Eta kalea, haizea, hemen elemento gehiago, hor jokuan. Argi, San Juanen gaur zelkapenerako, 19-52. Eta ikusita lana, esan daiteke San Juanaren maila eman dute eta estropada eremua ez dagoela gaur erresa, Kronoa aztertzen badugu, 19 eta 52, eta egurra eman da aurkariei. 10 erditan izan da itxasbera, 10 eta 13 laurdenean, pentsa ura dagoeneko 2 ordukora, marea harriala ez izango da, eta izea pixkanaka. Begira, 10,7 dator. Txandan bertan ere, azkenera, haize gehiago izan dute, atera direnean baino. Oso ondo, iragarkientzat tartetxo bat eta berehala bigarren txandan, etxeko traineru alenkaletik Zierbena, bigarrenetik Kabo, hirugarrenetik Astillero, laugarrenetik San Pedro. Agur terdi berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Zierbenan gara, Superportoko uretan, Bilbo, badakizue, Portu, haundi, eder eta etorkizunerako hemen, inbertsio haundiak eginda dituzte gainera, eta gehiago egiten jarraitzen dute, eta izugarrizko portu aldaketa izan dugu hemen alde hontan, Zierbenak bizi izan du. Bueno, Zierbena, nik arraun munduan azken 30 urte hauetan beti ikusi dut aldaketaren bat hemen. Gogoan dut, garaibateko portu txikia eta ibon. Portuko eskorra izaten zen. Oso bolita. Eta ura bai, bete-beteko itxaso estropadak izaten ziren, Ikaragarria. Hanpalka, haundik, txikik, esponja, kostauko betatena jarri barri izaten ziren. Pabello txiki jan, atzean, da oso... Trabezka bezala jokatzen zen, Mikel? Bai. Estropada eremu polita eta herri maitagarria, eta oain era bat aldatua dago. Baina maite dute, kirola hau eta jarraitzen dute. Herreriaz jaunak esan dit, estropada aurretik, hor jarraitzen duela. Baduela, iadanik datuaren urterako, babesleen adostasuna. Honek ere, zintza osoa dara, ma. Zintzo ematen diotela, diru aurreratzen diotela, demoraldi atarian da, haizu, hori asko da, Ibon? Bai, eta txampon kontuetan Zierrena ez da izango azken urteetan da okerren dabilen kluba ez da gutxia horik ere. Plantilla ikusita antzematen da, Ibon? Hauko zulotik endu didazu. Bai, hemen ez dantzuten beste
kluben inguruan entzuten diren kontuak, zorrak eta ordaindu ezinak eta ba. Hori da. Hortik atera, Zierbenak aurten ze kuadrilla osatu duen. Ederra, eta nolako nagusitasuna, ontzi txikitan, bateletan, tarniriletan, eta dena irabazten, Euskal Herriko txabelketak, Espainikoak. Bueno, ontzi bat sartu zaigu hemen, estropada eremuaren erdikaldera, eta oain antolaketaren ontzi bat hurbildu eta geldiarazi dute hor bazterrean, da nik uste berehala hasiko dela bigarren txanda. Hor, izuna jarriko nioke nik gustura, Mikel. Guri errepidean jartzen diguten bezala, berriro ez egiteko modukoa, akordatzeko modukoa. Errepideko zorrostasunarekin jarri ez gero, honek eraman guruke, gaurko opari ederra. Hainbeste jende begira, etxean telebistatik, hemen arraunlariak zai. Jarri izuna, urrena ez du egingo. Errepidean ere horrela ikasi dugu eta... Ikasi aldeu, Ibon. Beharko ikasi. Bueno. Ederki ba, San Juanek 19 eta 52, erreferentzia hor da, Jaun Andreok, San Juan darrek erakustaldi eman bai dute lehenengo txandan. Esan du, Joseba Fernandez entenatzaileak, atzo postu txarra, baina ni nahiko konforme egindako lanarekin, begira, gaur azaldu da hor San Juan darren burua goian. Erne bandera txuria, aztear da bigarren txanda. Itxasoko epailaren esku orain irteera. Bandera hori badoa! Balekoa. Lehen kaletik etxeko trainerua dugu Zierbena, bigarrenetik Kabo, hirugarrenetik Astillero, laugarrenetik San Pedro. Ea ba, momentu San Pedro burua. Hartu nahi du Astillero hortxe da Kabo. Eta etxeko trainerua segundutxo bat galduta. Segundutxo bat galdu dute Astilleroren branka orain aurretik. Hasi besterik ez da egin hau. Eta hemen dira lanean. Zierbena, lehen kaletik, Zuntzunegik prestatutako ontzila eta aldaketa asko eginda, ustez behintzat seguru honentsuenekin, aterata. Sevillatik atzoko estordare bost egin zituen, gaur beste bost aurrekalaria, Sergio Albos hartu du, eta estriborrean David Iglesias eta Asier Hernandez lanerako, eta baborrean berriz, Mario Hernandez, eta hemen Zierbenako semea, Markel Lortza ere, herriko estropadan lanerako. Zierbena buruan orain, azkar. Astillero eta Kabo segundu batera, San Pedro irura orain. Ze aldaketak, Minutu bateko lanian, irtera hortan. Aizea da, eta San Pedro teoria mintzator babesa luke, eta 3 segundu galduta, Kabo, post aldaketak, Gustavo Vázquezek hori erabaki du, eta... Bueno, hor dago datua, besteak beste, Muñiz veteranoa barruan. Hori da, ligako zaharrena, edo bere izango da, 50 urterekin. Gaur bosgarren toza baborrean, Jose Ramon Muniz, espaldan David Fernandez, eta aurrekoa ere aldatu dute Kabon. Eta estriborrean berriz, Anxo Martinez, eta Abeijon traineru erdian. Zarrena esan duguta, ez azerretzeko, igual lenguzuren bat izango du Euskal Herrian da, veterano esango dugu. Eta txapelak etzen dugu gainera. 50 urterekin joan egin behar da. Eta oparitzen ez den postan. Hori da. Hemen Astillerok etxeko estropadaren ostean, 4 arraunlari eta patroia aldatu ditu. Hori izan da Dani Perezen erabakia. Iban Gomez patroilanetan. Hori da, Kastanedo gaur etxeko arrobikoa. Hori da, Iban Gomez atzeko txopan eta bestea esanguratua gutxitan ikusten diren aldaketak. Bi hankekoak aldatu ditu gaur Astillerok. Baborrean Alfonso Lantza eta estriborrean Martínez. Eta beste aldaketak Daniel González eta Jose Ramon Duran. Eta San Pedroko Olibian, Arostegik bi aldaketa, eta esan dezagun hasieran gaur, ez da bilera oso ondo, 5 segunduko atzerapenarekin txandako azkena baita. Mikel Arostegik egin dituen bi aldaketak, biak Baborrean, gaur Lehorrean dira, Aitz Ortiz eta Aitor Altza, eta haien lekuan Ibai González eta Carlos Míguez. Errota, atzo 3. tostantzen, gaur bostera ekarri du. Begira San Pedro, Laurak aurkeztu ditugu, bi trainerutako atzerapena. San Pedrok aurretik Zierben eta Astillero eta Juan Zunzunegiren hitzak ekarriko ditugu orain pantailara. Sí, la verdad que el contrarreloj se hacen duras y nosotros, por ejemplo, en estas 2 regatas, que parece que estamos saliendo bastante bien, pues no es lo mismo ir en una contrarreloj 3 segundos delante, que no tiene referencias de nada, y estamos esperando hoy un poquito a ver si somos capaces también de coger prueba de regata y 3 segundos en una regata en línea se gestiona mejor que 3 segundos en una contrarreloj, entonces esperando un poco a disfrutar de la regata de hoy.
Ba, konparaketari begirari ginen, txanden artekoa ikusita, eta Zumaia baino 3 segundu motelago San Pedro orain. Lehen atera direnean, Zumaia laugarren kaletik eta San Pedro ere bai. bai, eta San Pedro orain arteko irterarik kaskarrena. Astillero eta Sevillako estroparekin alderatuta, eta esan behar nuen, Miguel, haizeak lehen gora egin du, baina atera direnean, nik uste, 7. 8. minututik gora egin du. Orain goitik hasi da. Bai. Hori da. San Juanen demora da, orain arteko honena. Tiralera, bigarrena. Hori da, horrek ere bere esan nahi badu, Astillero 5 segunduko galerarekin. Orain bere txanda Astillero, Zierbena, hor dago burruka, eta Kabo ere oso hurbil, Kabo bira dago. Iker Jimeno, azpitik Jimeno zuena. 200 metro, abisua. 200 metro, minutu erdiren bat edo, izango da. Astillero bada Bili, bon. Bai. Astilleroren hobekuntza joan zen demoralditik aurten gora, ez da kasualitate bat. Ikeragarria. 3. jardunaldia da hau eta gaur ere badabil. Bai. Ekarritako mutilak gutxi, bai. 5 alte izan ditu, ekarritako mutilak 2, Basile Mate eta Galiziarra bestea, eta pista handiarekin ekarritakoak. Eta hor beti esaten dugu, hor entenatzaile hon badago. Tiranen ikeragarri egin zuen, Dani Perezek. Begira, Arroke Kabo ere etorri dala, Kabo ere sartu egin dago. Ederra. Astillero, Zierbena. Kabori 2 segundu gehiago eman dizkiote, baina... Eta ez du asmatu ziaboan, Kabok. 5-0-0 denbora, eta San Juanek egindakoa 4:52. Eta Astillerok 5-0-0 egin du Portugaleteren atzetik litzateke, eta gero Zumaia 5-0-4 eta San Pedrok 5-0-7. Erne, Ea orain barruraka. Maniobra ostean Astillero Zierbenari 1-2, Kabo ere 2-3, eta Pasaitarrak 7-8. Begira, irudi honetan zeinen ondo ikusten den aurrea, aldapa gora edo aldapa bera bezala. Orain, begira, orain olatua sartze zaie, zuloan da, eta bera. Eta orain ere guztiak, begira, Mikel Kalearen estribor aldera etorrita. Haizeak, ara bultzatzen baitia. Ea, ba orain, konparaketan zer ikusten dugun. Momentuz lehen txandakoak azkarrago. Seguruenik, lehen bilduzeetan baldintza hobeagoak izan dituzte, bai. Haizeari dagokionez behintzat. Batez ere aurrenekoan. Kabo ere sartzen, Kabo badakigu, nolakoa den. Hauek genetikoki gogorra dira, arkaitza baino gogorrago. Begira orain Zierbenak olatua, nabarmen olatua. Eta buruan. Bai, olatu bat hartu, Astillero horrekin segundu bat atzetik zen, 2 segundu. Hori treneru erdia baino gehiago da. Mutilei, arraulariari ematen dion bultza hori ikeragarri izaten da. Eta San Pedro gehiago sufritzen, uste dut bere ordezkaria armailan referentziak ematen eta gaur tentu zibiliko dela. Hemen aldamenean daukat, egia zan, Jose Manuel Oiarbide, San Pedro, eguerdion. Eguerdion. Erreferentziak eta ematen, gaur, serio, aurpegi serioarekin ikusten zaitu, Bai, aurpegi serioakin, porque ez dia oso referentziak emateko, eta etzaigu gustatzen gainaz referentziak ematia. Txanda honetan denbora gehien galduta, baldintzak zuk uste duzu okerrera egin dutela? Ez dakit, balitzak okerrera honea dituten, haize pixka badago gehiago, baina nik ez dut uste eskusa hori izango danik. Gaur zein da gakoa hemen denbora hon bat lortzeko, Manuel? Pues nik uste dut kakua uste dela arraunien egitea, eta gero haizia pixka launtzeko, ematen du pixka altxatzen nahi dula, eta gero ez dakitze pasako da, baina guk ez dut uste estropa hona egiten egianik. Aitzakiarik gabe, arraunean egin, gogoa zegoen itxasuan aritzeko? Bai, gogoa denak, baina gero ikusten da ze pasatzen den itxasuan. Sorte hon eta animo, Ba, eskerrik asko. San Pedro derrentzat, zenbakiak ez dira ez lagungarri gaurkoan. Ea ba. Eta erne, konparaketan, txandan nagusi dira Zierbena eta Astillero, Kabo ere hortxe da bertan, baina San Juanekin konparaketa eginda, 11-12 segundu, tartea dago, Tartea handia. Handia. Ja, 8 segunduan, San Juanek Zierbenari, 12 segundu. Eta estropada zoragarria ikusten ari gara, baina ikusteko polita eta bek jokatzeko kriminalak izaten dira. Baina begira, Zierbena, Astillero eta Kabo estropada egiten ari dira eta Portugaleteren denboratan doaz,
Aize gehiago, haiek lehenbiziko erdia, lehenbiziko txanda. Lehenbiziko erdian aize gutxiago izan. Nire ustez, nabarmen. Nabarmen. Begira, irura parean dira orain. GPS-ak markatzen digu. Kabo, Astillero eta Zierbena irurak buruan. Erne, San Pedro, errekuperatu da pitin bat. 8 orain, 9 txandan. Ziabogan. Lehen Zumaiak ere hori egin du. Bai. Kanpora ezin eta barrura bai. Auskalo. Zumaiarre bat ipat azken luzean, laugarrengoan. Egin dute gora, bai. Eta lehen nioen Miguel, estropadak jokatzeko bai politak, ikusteko bai jokatzeko txarrak izaten dira. Begiratu baborrera, hemen gainean, begiratu ez barrera gainean. Pasa 2 minutu, pasa 7 minutu eta ez mugitzen. Eman eta eman. Horre, oskor izateak ere, oskorkeriak asko balio du. Begira, San Pedrok gauza bat behintzat badu alde orain, datu hon bat. Luze hontan, bere txandakoekin ez du galdu ez. Zerbait da, lehen luze makala egin da gero. Zazpira ere jarri da. Horrein ziago gona behar du. Hau oso garrantzitsua. Hemen lan erditan San Joanek 9:43 markatu du, hortik gora eta nabarmen izango ditu. 10 segundutik. Ez tira urrutik. Bai. Zierbena Kabo ere bai. Kabo irtengo da urretik, ez, zabaldu inda, irten. Astillerok onena behar bada. Bai. Astillerok eman dugu hauen artean onena. Astillero 2 minutu oztatzetik sartu eta parean atera da. Eta hor da San Pedro, motorra behar da irtetzeko hortik. Bueno. Balan erditan San Juanek 9:43, Tiranek 9:54 markatu zuen, Zierbenak 9:56 txanda honetan, Astillero eta Kaborentzat 9:57 eta begira, San Pedro Kamar 0-4, Zumaiaren denbora. Rekuperatu du, Portugalete ere 4 segundura jarri zaio. Fácil, 4, fácil, 5, Timeno amarreko eskatu. 6, acaba, 7, acaba, 8, 9, Polita, oso orekatu da. Bai. Kabo, Zierbena eta Astillero. Ze burruka. Eta San Pedro, hortzak estutu eta ekin. Ea luze honetan. Gure teoria bintzak dena puskatu dira. Hor, laugarren kale horrek babesa izango zukelakoan bezala, baina hor galtzen dute asko. Hor asko galtzen dute kanporaka. Sekulako borroka ikusten ari gara Kabo, Zierbena eta Astilleroren artean. Dani Vázquez. Egunon. Hola, buenos días. ¿Cómo estás viendo hoy a Cabo después de ese 5º puesto ayer? Hoy vemos una bonita pelea entre estas 3 embarcaciones, ¿verdad? Sí, están ahí 3 embarcaciones ahí cambiándose un poco las pruebas y bueno, una regata bonita, ¿no? Que es lo que queremos ver, una regata que esté competida y nosotros estamos ahí aguantando el tipo a ver lo que pasa. Ha subido un pelín el viento, ¿crees que puede ser perjudicial para los tiempos en esta tanda? Bueno, todo depende de cómo esté dando el viento. Si se queda en popa no hay problema, pero si en proa se nos pone un poco duro, pues entonces sí, evidentemente nos va a perjudicar. Anda un poco rolando a nordés y norte y a ver si nos ayuda un poquito a la vuelta el viento. Gustavo ha hecho varios cambios hoy. Supongo que hay bastantes diferencias entre una regata de ría y una como la de hoy de mar, ¿verdad? Sí, seguramente jugó hoy con los pesos de los remeros para buscar una embarcación ligera en el río y ahora ha metido una embarcación modificada totalmente, ha cambiado 5 remeros porque hay cancha para hacerlo y es bueno meter gente de refresco, ¿no? Suerte. Venga, muchas gracias. Begira datu hau, lehen txandan San Juan nagusi, txanda honetako azkarrena Kabo, 14 segundora. Eta tiran bera ere, 12 minutuko lan eginda gero, hirugarren luzean. Orgesiekin, aizearen eragina, hor duzue. Hori da, aizea hortik sartzen zaie, iparreki aldetik, orain estri horretik, baina olatua beste aldetik. Horrek asko zailtzen du, kontua arraunerako. Eta Kabo, segunduari lotuz, dagoeneko, treneru erdia, baino gehiagoko abantalearekin aurrera, Estropada ere munek beste gauza bat badu, arraularien asko engainatzen du, badirudi orain, parean doazela, Kabo eta Astillero, baina lehen Ziaboga estropada eremua jarrita dagoen moduagatik, lehenago torriko zaie Kabokoi. Gero hemen barruan kontrakoa gertatzen du. Eta San Pedro, Zumaiaren parera
etorri bai lan erditan, baina orain berriro kanpora begira, segundua galtzen ari da. Eta biak joan dira, laugarren kaletik, hor, haizea gora, hor izan daiteke agian argudioa, ez? Orain San Pedro eta besteak, dagoeneko... Ontzi bat, Kabok, Zierbena eta Astillerori. Eta hor beste ikuste genuen, hor arroka bastarra, zuri, horrek esan nahi du hor mugimentua dela, Naiz eta zuritasun txikia izan, horrek esan nahi du mugimentua izaten dela. Oazen ba, etxeko traineruarekin Zierbenakoekin. ¡Acaba! ¡Ahí va a ser manos redondas! ¡Ahí va a ser manos redondas! ¡Pechi siga! Manos redondas, alegia ongi borobiltzeko horrek esan nahi du, arrauna bukaeran gora hortzetara ekartzeko, Dudari gabe ateratzeko. Arrauna bera, pala bera sartu, eskua gora, borobildu ondo. Eta Zierbenarentzat, hauze izango da unerik txarra. Txarra, behin-behineko zailkapenean 5. alitzateke. Bai, eta Kabo ere 3-4 segundo aurretik, eta orain behar du, odo lotzan. Kabo, atzera bidaltzea kostatuko zaie, Ibon. Bai, bueno, hauen ezaguarritakoa badak guzen den, azken luze honak egiten dituztela, hor begira ze mugimendu, berriro esango du. Hor nazia dago. Olatu handirik ez, baina kolpe bizi-bizi, naiz eta olatu txikia izan, olatu txiki horrek, mutilea kasu honetan estropalaria atera egiten dut oztatik. San Pedro, 6 segundu galdu ditu, Zumaiarekin konparaketa eginda, atzean. Bueno. Kabo aurretik, eta San Juanen erreferentzia da hemen balio duena. 1952arekin nagusitu dira eta lehenengo txandan. San Juanek 15-0 batekoa markatu du, 3. ziabogan eta begira orain. Kabok, 15 eta 17. Bigarren posturako, Astillero eta Zierbena. Astillero aurretik, Zierbenen aurretik atera da. Hemen pasa San Pedro. Zabaletik, Hor kontua da, San Pedro bere txandakoekin askoz ere gertuago ibili dela. 9. minutuan 7-8 segunduan zen. 3. luze honetan Zumaiarekin bakarrik ez. Txandakoekin ere galdu dindu. Begira Kabo, Tarte agora doa. Astillerori 4, Zierbenari 7. Zierbenak etxean zaleen aurrean nahi bai, baina asmatu ezinik edo gaur. Azkeneko 3-4 minutuan Zierbenak galdu ditu beste segundo bat. Kabo airian dator, Olatu hartu eta hartu. Eta Kabo beste erronka bat badu. Txanda hau irabazi bai, baina Tiranekin konparaketan, eta hor atzean beste burruka, Zumaia San Pedro ematen du San Pedro lanak izango ditula, egoerari buelta emateko, azkena izan daiteke gaur San Pedro. Orain kontua da, lehen kontra izan duten aizea, orain alde izango dutela, lehenbiziko txandako baino gehiago. 5 a Zierbana, Alfonso Díaz, 5 a Zierbana. Bai, da tiran bezala. Astillerori 5, Zierbenari 9, jaun Andreu. Gatozen lehen da biziko protagonistarekin, etxeko protagonistarekin, Herrerias jauna, presidente hemen daukat, egunon. Parece que Zierben ha aguantado, sí, al menos hasta este último largo, ¿verdad? Bueno, sí, hemos estado ahí con el cabeza de regata hasta el último largo, pero bueno, tampoco estamos muy atrás de la cabeza y veremos lo que pasa al final. Los tiempos de esta segunda tanda están siendo bastante peores que los de la primera, ha subido el viento, la mar también la vemos algo picada, sobre todo ahí fuera, ¿no? Sí, el viento ha subido de 7, lo que marcaba 7 km/h que marcaba, ahora tenemos a 15, incluso hasta más. Entonces creo que eso es lo que se está notando en lo que es la tanda. Juan Zunzunegui nos ha dicho antes de comenzar esta regata que había ganas, ¿no?, ya de una regata en línea, en mar abierto. Sí, hombre, yo creo que todos los equipos teníamos ganas de ver un poquito la mar, vernos y a ver lo que es esto. Y bueno, y creo que el campo está resultando bastante equitativo para todas las tripulaciones. Creo que no hay diferencias entre calles y estamos a ver lo que sale. Mucha suerte y que acabe bien el día a nivel organizativo, me refiero. Vale, karikaso. Ea ba, ez dakitanak adoz izango diren, berak esandako horrekin kaleen arteko diferentzia direla eta ez direla, eta bueno, hau itxasoa da, eta hemen horrelako gora berak
gertatu egiten dira. Begira Kabo, Ibon, ze luze ederra. Lehen ere aipatu dugu. Non geratu dira, Astillero 8 eta Zierbena 15-era. Aikian dato. Hauek erritmoa galdu bere honetik atera eta... Bai, Zierbena, Zierbenak... Nola, azkeneko 5 minutuan Kaborekin 12 segundu galdu ditu. Baina ikusten dena da, 3. ziaboga eman, eta Kabo ari dela poparean asmatzen. Bazen ba Kabokoekin. ¡Disfruto! ¡Largo! ¡Al final! ¡Largo! ¡Largo! Equipo, quiero que meter 2 más aquí ya. ¡Todos en esta! ¡Serra, vámonos! Zerradilari. Gaur kontraketi da. Asko urbiltzen ari dira, San Juanen denbora hor dago, baina Kabo orain bien arteko konparaketa hortan bederatzira legoke ez du denborarik egoerari buelta emateko, baina jandizkio ondo ari dira orain. Kabo San Juani 4 segundu jandizkio. 4 minutuan. Oso ondo ari dira orain. Sara Cobo, Astillero, egunon. Buenos días, Sara. ¿Qué tal? Estamos viendo una regata bastante parecida, pero en este último largo las diferencias sí que se están aumentando, Sí, las diferencias aumentan, han empezado muy iguales todos, pegándose desde la primera balada y ahora parece que segundos abriendo espacio con Zierbana, que nos viene muy bien. Regata no era abierto, me ganas, ¿no? Sí, después de la contrarreloj de Sevilla, la contrarreloj de ayer en casa, a ir ya los 4 juntos viene muy bien y para ver en qué posición estamos. ¿Acabó bien la jornada de ayer? Sí, ya tranquilos y todo muy bien. Sí, sin problemas. Pues mucha suerte para Astillero, gracias. Nada, gracias, Sara. Hemen dator bat Kabo. Kabok estropada egin du bigarren txanda honetan. Eta Astillerok ere bai. Hemen txeda Kabo. San Juanek 19 eta 52 hori da, erreferentzia. Nagusi begira, orezko txandakoa begira. Kabok 20-2, Tiranen aurretik 0-8 egin du lehen. Astillerok 20-0-8, Tiranekin eunenekotan baina atzetik dirudi. Eta orantxe, ez du da 14ko atzerapenarekin Zierbena 20 eta 16, behin-behineko zelkanberean 5. Eta Zumaiak 20 eta 24koa egin du. San Pedroren aurretik Zumaia. Bai. Hor dator, San Pedro, bai. Zerbait izan du, baborren batek hor, San Pedro. Makurtuta behar baino leno, ez? Bai, azkeneko 3 palak, 4. Karballedak. Bai, Zinean, zerbait, bai, lehertuta. Zerbait izan dute. Bueno, Kabok irabazi du txanda, 20-0-2, Astillerok 20-0-8, Zierbenak 20 eta 16, eta San Pedrok 20 eta 25. Erreferentzia orain, San Juanek badaki gutxienez, 5. tokian bukatuko dula gaurkoa, baina larri ibili, hortik gora ibiliko da. Bueno, bere ala hundiak. Lehen kaletik Kaiku, 2. Orio, 3. Hondarribia, 4. Urdaibai gogoratu, larumateko 4 honenak ditugula. Igandeko estropadan, orezko txandan, Zarauzko Ikurriña jokatu arte. Handi gora ia danak zelkapen nagusiarekin. Jaun Andreok, hau da behineko zelkapena, Petronor bandera jokoan hemen Zierbanan, orain, iragarkia. Agurterdi ikusentzule, Zierbenan gara, ohorezko txandaren atarian. Petronor bandera irabaztea da hemen erronka. Pasai Donibaren markatu du denborarik onena, 19 eta 52. Aitzea gora, 10,7, gehien bat iparretik lehen txandan. 13,2, bigarren txandaren bataz bestekoa, iparreki aldetik. Bandera txuria epaemaitik, Erne, bandera gorria, bai! Hasi da ohorezko txanda. Hor ditugu, lau handiak, Kaiku lehen kaletik, Orio bigarrenetik, Hondarribiarrak liderrak 3. Urdaibai 4. Pare-parean lauak. Ea ba. Zer egingo dute, haizea nola, nondi joko du, zer gertatuko da, galdera asko. San Juanekin erreferentzia denbora guztian zaindu egin behar da. Bai. Haizea gore egin dut, 19-52 San Juanek. Hemen Kaikutarrak. Kortak eta lakak prestatutako taldean gaur 2 aldaketa, Ibon. 2 aldaketa, biak espaldan. Gaur Angel Mari Rodríguez, baborrean eta Iker Pascual. Galaktiko trenerioetan aritzen ziren 2 mutilak eta lehorrean geratu dira.
Jon Larrañaga eta Zunbeltz Perez, eta bestetik, baieztatu digute goizean, Banika, taldetik kanpo dagoela. Halaxe da, gora berak izan dituztela, eta hor dago. Baiet eta ezetz, eta azkenean, taldetik aparte, gaur egumen. Horrela dago. Bueno, hemen hori jotarrak eta hori jotarrei dagokienez, aldaketak bai, lau aldaketa. Lau aldaketa egin ditu, estriborrean Odei Arrizabalaga eta Xabier Arregi, Arratola espaldan. Endik Alberdi, aurregalari postura pasatu, Altxerri gaur lehorrean, eta baborrean, Manuel Lasarte, eta gero, hankeko aldaketa. Indo lehorrean da, eta Ioritz Etxeberria baborran. Bi berdeak aurretik, Urdaibai ere hortxe hurbil, segundu batean da, hori jo bira, baina hau hasi besterik ez da egin. Hemen Hondarribia. Orbaina nosek errota martxan jarri eta 6 gizon aldatu ditu. 6 aldaketa egin ditu. Gaur estriborrean Inigo Bertiz, Jon Lizarralde eta Ugutz Bilbao, lanerako. Gonzalo Carrion, aurrekalari, aurreneko aldiz aurten ligan, Urko Redondo espaldara pasatu, eta gero baborrean, Iñaki González, eta Peñategiazu, 3. posta. Hondarribia, 3. kaletik eta 4. kaletik Urdaibai. Eta lehenik eta behingoz esan dezagun Javi Polok anaia galdu duela, miliziak eraman duela Javi Poloren anaia, eta ala eta guztiz ere Javi Polok entenatzaileari eskatu dio, gaur, ondo iruditzen baldin bazitzaion, bera presegoela lanerako, eta hortxe da, Lutos, Urdaibai, bezarkada bat hemendik Polotarrei, eta kentzen dugu txapela, hildakoaren omenez, eta arraunlariaren ohorez baita ere, hori da. Kasta handiko gizonek egiten dute. Unkitzeko moduko keinua Javi Polorena, eta hemendik nola ez, doluminak eta goraintziak eta bezarka handi bat. Nortasun handiko kirolaria. Hori da, 3 aldaketa gaur, Urdaibai, Miguel. Xabier Zuleika, gaur lanean, eta kontrankean, Javi Polo bera eta David Iglesias. Jon Salzamendik, 3 mutileak sartzeko ohiko aldaketak egin ditu. Erne aizearekin. Konparaketan, San Juan, Hondarribi baino bat bizkorrago. San Juan, Urdaibai eta Kaiku 2 segundora dira, eta zailkapenean erdira joango lirateke. Hau kontuz, Eta Orio lauko atzerapenarekin. Bueno, eta Jon Salzamendiren hitzak ere prest ditugu, eta hau esek Zaragandarari esandakoak estropada ataria. Baino, bestela orokorren, nahiko guztuak atu ginen, indako lanekin. Baino, berriz diot, onartu berdeu, irabazi nahi deula eta irabazte ez deunen, beti gatzen zaigula, falta dan puntu hori ez da. Eta gaurko begira, aurreneko estropada itxasuan, aurreneko estropada txandetan elkarrekin, launaka alegia, eta, gu desiatzen gaude. Ez dakit hobeto edo okerro jungo zaigun, egia esan ez dako kejatzei Sevillan eta Astilleron indako estropakin, eta emaitzekin ere ez. Baina desiatzen gaude itxasun sartzeko, azken finen Bermeoko gea eta itxasun entrenatzen dugu egunero, edo ia egunero, eta, nahi arrolarik esateien bezalaxe, nosotros somos de salitre, eta, gogotsu gaude gaur ere, lan hon batitko. Ea ba, Kresala, bai, hemen denetari dago. Kresala, Aizea, eta Egonezina, eta dana naztuta. Erne, Hondarribi aurretik, Bermeotarrak hurbil. Baina, San Juan. Kaiku ere bai, eta konparaketan San Juanen demora da hemen. San Juanek errenta eta baldintza ezberdinak, lehen txandatik bigarrenetik 3. Eta Orio sufritzen, Orio Zumaiaren demora markatzen. Hori da, eta Orio beste txandak galdu batera utzi, eta erreferentzia txandako ekin du. Askotxo, 7 segundo galduta Orio, Beira Hondarribia, Balizaren bila. 4:52 markatu du San Juanek. Goiti dira. Urdaibai ere gainean da. 4:59, eta Kaiku ere hortxe da, Hemen dator Orio orain. Orain Orio, 7 gehiago. Hor, mutilen bat Orion, arraun aldatzen. Bai. Anartzelarrea garrauna puskatu izango du. Bai. Eta, Tairako itxek esan dio, lasai hartzeko. Bai, hori ordezko arraunarekin, edo gora beraren bat, gora bera izan da. Nabarmen. Bueno, zelkapena ikus dezagun. Behin meineko zelkapena lehen luzearen ostean ziabogan, San Juanek 4:52,
tiran izango litzateke bigarren 4:48, Hondarribiak bat gehiago 4:49. Ea hemen ikusten dugun ba, hori eta goeneko aldatzen. Aldatzen. Hor, lehenago gertatu. Bera. Bai, ordezko arraun hartu du, Ordezko arrauna hartu du. Arrauna puskatu edo lako bat, estrapo kontu ez. Arrauna puskatu edo tabortazkatu edo zerbait. Erne orain, Urdaibai Hondarribiaren parera etorri da, eta Kaiku segundu batera. Emozio izango dugu hor kanpo kaldean, Eta hori ere rekuperatu da, Bai. Ea ba. Lantza giroa. Irakoitzek hor hartu du, olaturen bat. Lantza giroa edo laguntzen duen olatua. Patroilana dago hor kanpo kaldean, Ibon? Bai, ondia. Begira, treneru alboak, barbar zuri hori. Hondarribia berriz buruan. 3 segundutan dira, Hondarribi Urdaibai eta Kaiku, eta hori ere hurbildu eginda orain 7ra. Hori hurbildu eginda, Iñaki Arostegi hemen zen gurekin telebistari begira, arraunarekin zer gertatu ote den jakiteko, ez da, eguerdio? Bai, zuzenean zoze ikusi de, baina ez garbi, eta bain ikusi anartzei zoze arraunakin arazoak izan ditula, eta aldatu behar izan du. Eta, hortxe sufritzen egia tandan, oain txerotan 8 ikusten dut, eta, haber bain bueltako luze honetan pixka bat errekuperatzen dut. Baldintzak zozer okertu egin dira, ez? Lehen da biziko txandatik honea. Bai, hala dirudi, ez? Lehenengo txanda, San Juanek estropa hona egin du, baina baita ere gero ikusi da bigarrengokoak San Juanekin bakarrik, sufritzen joan diala lehenengo tandakoin alderatuz, eta guain ere bai, ez? Aizeak ez da gora egin duen, gora zaparte igual norabidera aldatu da, eta, eragina izango du zeurazki. Atzoko laugarren tokiari esker hementza dute bueltan, orezko txanda honetan, hori jarrekin lehiatzen. Zelan ikusten nahi zara gaurko estopada, badakit denbora hortxe dagoela, tarteka zertzo baita rekuperatzen. Asko, Laura daude orain, Laura! Bai, emozio ugari, ez. Gu aurten pixka bat hori, ez, hor gabiltza, gure erronka epe luzerako eta epe motzerako helburuak uztartzea da, alde batetik gazteak eta sartzen joan nahi dugu treneruan, eta noski horrekin batera lehiakorrak izaten jarraitu nahi dugu. Gure helburu hori da, ez, horrezko tanda murtura sartzea, eta, jarra hori, aldanik eta gerragien ematea, ez. Gertatzen da berdintasuna handia dagoela, eta deskuido txikienean, zailkapenean bera joaten zarela, eta uste dut urte guztia horrela jongo dela. Sorterik onena. Eskerrik asko. Hori jo errekuperatu eginda, Nola gainera, 4 segundura da, Hondarribia eta Urdaibai buruan, Kaiku batera eta Orio Laura. Bete-beteko itxaso estropa da. Eta hemen kontua da, San Juanek barrunaka ere, areagotu egin duela. Une honetan 7 segundu horretik, Hondarribia baino. San Juan darrak erne, zer gertatuko, estropada ere moaren erdikalde arantxe daude kokatuta, eta bandera etxera eramateko ilusio galantarekin, seguru. Eta aukera errealak ere bai. Aukera errealak. Bai. Nik orain jokatu behar banuke eta buztu egon naiz, San Juan darrek, zango nuke. 7 segundu Hondarribiari, 8 Kaikuri. Ikusiko dugu. Eta hemen txanda doa zoragarria, Hemen 12 minutu falta dira estropada bukatzeko, eta haizeak barealdiren bat izango ote duen edo ez, baina ez dirudi. Txanda izugarri horrezko txanda bikaina doa. Hondarribia aurretik bai, une batean Urdaibai Kaiku eta Orio gain gainera bota zaie. Hondarribiak hemen garaipen badu, 2012an, azken biak bermeotarrek, marka ere bai, 1924koa, Palmaresean San Pedrok 9, asko aldatu dira gauzak ordutik. Bueno. Hau estropada bikaina jaun Andreok, zerbena. Oazen bermeotarrekin. Eta bi, nivela zigorra, ai! Va Versailles, va Ojeda, pase Zuleika, atrás, seguimos Villar. Ea maniobra, lan erditan, 9:43 San Juane. Atzea eta ez diru horrei berdintzeko, balantzako gortzeko. Kaiku ere hortxe gain gainean duen. Bai. Eta Urdaibai. 9:43 San Juanek. Hondarribik 9:47. Kaiku ondo, estropada ona egiten ari da Kaiku. Eta hor dira bermeotarrak ere, eta orain hori jo. Lan erditan, erreferentziarik onena, San Juanena zen, eta denborarik onena orain San Juanena da, bai. 9:43 lan erditan, Hondarribik Laura, 9:47, Kaiku gero, 9:49rekin, laugarren Urdaibai litzateke, 5. Orio gero, 6. Tiran. Eta orain, 3. luzearen hasieran, Erne Urdaibai pixka bat geratu da, eta Hondarribi aurretik da.
Kaiku segundu bat, 2 segundura. Urdaibei Laura Orio zazpira. Ea orain. Begira Munarriz. Maniobra. Zein askarratzen diren baborrak, Baborrak, baliza libratu ordurako, lanerako. Eta diferentzia bera, San Juan, Hondarribi eta Kaikuren artean 6 segundu orain luze honetan, estropada badugu, eta Kaiku Hondarribiaren parera etorri da. Bermeo 3 Laura, eta estropada harrigarri ari gara ikusten. Gaizka beitia daukat hemen aldamenean Urdaibai, eguerdion. Eguerdion, bai. Bueno, aurrena eta estropada zaratago gaur egun tristea da Javi Polorentzat, doluminak hemendik, besarka da hundia, eta gaur bere alboan egoteko eguna da, ezta? Bai. Da, Arraun Elkartetik, Peñatik eta Bermioko horri guztitzik, geure doluminek besarkadan dibet eta aurrera segi. Animo guztia berarentzat eta bere familiarentzat, bai horixe. Estropadari dagokionez, azen olako gorezko txanda ikusten ari garen, gaizka. Hau, zoramena da, goizen, behien, lehenengoko sartazu, desde luego, San Juanek emon dau. Gatxe izango da hori gainjitutik, bai, Ondi ez da maitzu da geusek ardu ez, bai, geusi iztu da bil. Lan erditan egia da, San Juanek markatu duela denborarik onena, 3-4 segundo atea dizkio Hondarribiri eta beraz, bandera lortzeko lehia gaur zabali dago, Bai, guk apurtzuet ez dakitzelan ibiko garan, bai, txoko aukerarik ez dut ustetek gune, bai, bueno, ondi ez da maitzu da, maitzu artea dana hau haidien. Bueno, sorterik onena, eskerrik asko. Zeueri, agur. Urdaibei Laura da, Orio bederatzira, eta aurretik Kaiku Hondarribi Kaiku. San Juan 6 segundu bizkorrago ibili da, baina harrituta nago, neurri batean harrituta. Kaiku itxura hona zuelako demoraldi honetan, baina halako estropada gaurko honetan. Pala gora, pala bera, 21-eko, 22-koa, eta hemen Jose Luis Kortaren mutil hauek ari direla lanean. Eta iaz lortu ez zutena, orten 3. estropadarako lortu dute, Treñerua, bere txanda mitzat, honenaren pare jartzea, une honetan estropada buruan. Orain zaindu beharko dugu lehen Hondarribiak, han kanpoan, une honetan txelenbiziko luzean, orduan apurtu du. Ea orain zer gertatzen den. Berden arteko burruka, harrigarria da, 11etara goaz. ¡Amecho bandera dos! ¡Ahí Belúa! ¡Uno delante! ¡Hoga! ¡Aprovecha, venga la parada! ¡David! ¡David, cero! ¡Vamos, campeones, ¡Sigue! ¡Vamos, David! ¡Remata! ¡Ay, ahora, David! ¡Con cabeza, ¡Está! ¡Primero, Kaiku! Hace música ederra, Primero Kaiku, esan dut zurinega. Jope. Eta hau eta denak isilik, Eta Urdaibai 3, segundu bat bezalde. Bai. Hori orain, lehen ere kanporakak gehiago Kostatu egin zaio, baina etorri oso ondo etorri da, Kategorian etorri da lehen Orio. Orain berriro kanpora sufritzen. Eta San Juan darrakor ikusten ditugu. Lasai estropada jarraitzen. 8 segundo, une honetan San Juanek estropada. Eta 14 minutura goaz, Banderaren kertena bintzat esango duke badutela, Nik lehen ere egin dut, eta orain eutxe egin dut, nola ez? 8 segundo. Asko dira. Bai, nahize bolara pildurgarri horietako bat ateratzen ezpadu. Eta arraunean egin dut, nola, batez ere hori. Txantakoari tirani begira nola irabazi dion. Estropada bikaina, jaun Andreo. Kaiku Hondarribi Kaiku. Olimpiarerako luzea dirudionek. Parean irten da, parean segi. Eta Bermeo ere hor dau. Bermeo gain gainean da. Hor dago. Azken 2 urteetan garaile hemen. Eta lehen ikusi dugu bigarren luzean eta goitz osoan zehar, Mikel, han olatua dela, olatu bat ondo harteu, 2-4 segundo ere aurreratu daitezkela olatu bakar batekin. Hori jokori beharko du, orain horrezko txandar ere, 10 joan lehen egin du, berriz, bai. Urdaibai ere gain gainean, begira. Eta lehen San Juanek, hemen 15-0 bat. 15-0 bat. Tartea gora doa. 9 segundu. 10 orain San Juanek Hondarribiri. Kaikuri bat gehiago. Urdaibai hurbildu da. Hemen alde batetik bandera dago, eta beste batetik zelkapen nagusia. Zelkapen nagusiari begira, hor tartea txikia baita. Pentsa, Kaiku eta Urdaibai Hondarribiaren aurretik egingo balute. Hondarribia lider aurretik, 15 eta 11, San Juanek baino 10 gehiago. Luze bakarra falta da. 10 segunduko errenta San Juanek banderari begira. Eta hor dira 2 segundutan.
Hori jo ere bai. Hori jo 10 galduta. Zailkaspenean, zierbenaren denbora. 9. litzateke. Hori orain. Baina hau ez da bukatu. Erne, Urdaibai parean kokatu da. Urdaibai, Hondarribi eta Kaikure parera etorri da. Bueno, hori hasi da, segundu bat errekuperatu du hori jok ere. Lehen ere segituan egin du, Atera eta segituan, eta orain Urdaibai aurretik, bigarren Kaiku eta Hondorraibi hirugarren. Patroiak ikusi nahi ditut hemen. Arraunlariak bai, baina patroiak ere bai, Ibon. Hemen patrontzalan bete-betekoa dago. Dana bikainak, Aran Berri, Bermeotarrekin, Zurinaga Kaikurekin, Amun Arriz, Hondarribiarekin, Irakoitz Etxeberria Orillorekin. Eta San Juan Darrek 10 segunduko altxorra. Kaiku karrapatu du Urdaibai, Hondarribi bira. Hondarribi hirugarren, Une honetan Urdaibaik zelkapenean. Hola bukatu ezkero. Puntotan berdin du, baina bi bandera Hondarribik. Ai. Hau ikusgarria doa jaun Andreok, goza ezazue. Hor dira, bi berdea. Baina Urdaibai ere lehiata, Urdaibai Kaikurekin berdin duta. Urdaibai buruan, une honetan Urdaibai estropada buruan. Gorka Aran Berri, tamaina ontako olatu ekin da, ederkin moldatzen den patroia da. Ez du horrein. Dana dira horak, baina. Apartak. Gero, bestea, aipatze ez duguna, askotan olatua etorre egin behar da, olatua aldik etortzen da. 3-4 post, hor suertea ere behar da. Urdaibai barrura datorra azkarren, Eta San Juani, 3 segundu jandizkio ziabogatik. Seira orain? Seira urbildu. Zirraragarria benetan bukara, eta hemen ordezkariak danak daude pantaietara begira, Pedro Maria Bando eguerdio. Lehia ikusgarria, gau. Benetan estropada oso polita, ez da lehiatua, eta ikusten dugu tarteka Hondarribi aurretik parte gehiena egin da, oain bigarren partean sartu gara, eta oain sartzen da Urdaibai borroka hortan. Ni uste dut zeinek irabazleik ematen du Hondarribi Urdaibai oin azken momentuan aurretik doala, eta, bueno, ez dugu ez duten aurretik San Juan Darrek egin dabe denpora nahiko gatzi zengo da. 10 segundo aldea azken negoziaboan gaza. Asko da, bai, lehen da biziko txandako baldintzak zuk uste duzu hobeagoak izan direla? Bai, aixen aldetik, bai, ikusten da, bueno, bigarren txandakoa nola ja distantzia izen da, bueno, ikargarria lehenengo, batez ere lehenengo eta hirugarren luzean, ez da? Baina, bueno, hola sosketatzen da eta atzoko estropadaren arabera egin da dago, ez dago bueltarik emoteko. Sorterik onena, eskerrik asko. Ondo ari da Kaiku, Urdaibai buruan da jaun Andreok, Urdaibai traineru bat Kaikuri 3 segundu, Hondarribiri 5, eta konparaketan banderari begira, San Juan azkarren puntu hontan, baina Urdaibai urbildu da, 4 segundura. Nola urbildu ere, 12 zituen galduak Urdaibai San Juanetik. 3 segundura orain. 9 segundura. Estropada ikusgarria ikusten ari gara. Frantxis González Etxabarri daukat hemen, eta egia esan, hemen nervioso gaude danak, Bai, oso urduri, ikusten ari gara txanda oso parakatu doala, batzutan batzuk aurrera, bestetan, eta kontutan hartu behar da, lehen txandan markatutela denborarik onena. Hirugarren ziabogan, San Juanek 10 segunduko errenta pentsa. Bai, diferentzia handia, pentsatzen dut, bueno, eragina izango zuela, bai mareak, bai haizeak, horrelako zerbait, baina hala ere San Juanek lan bikaina egin du. Bandera jokoan bai, baina puntuak ere bai gaurko honetan. Bai, hori da, orduan postu bakotxa punto gutxiago da, orduan ikusi behar dugu, azkeneraino burruka egin eta ja puntu galera txikiena lortzen dugun. Segi, estropada bukaera ikustera, eskerrik asko, Frantzi. Alde, eskerrik asko. San Juan eta Urdaibairen artean banderari begira, San Juan Darren alde, dana jaten ari da Urdaibai. Dana jaten ari da, azkara Txanda nagusi da, Kaiku Laura, Hondarribi 5, Orio 13, Oriok bigarrengo luzean etortzen asmatu du, baina orain hor dago, atzean. Banderari begira parean dira, Urdaibai dator, azken txampan erabakiko da. Urdaibai dotore dator, Kaikuri 5, Hondarribi 6, bigarren postu oso garrantzitsua hemen, Hondarribirentzat lidertzari eusteko. San Juan bera aurretik, San Juan, Urdaibai aurretik, San Juan aurretik. 42-20 egin du San Juanek, hor da! Eunenekotan, bideo finisha behar dugu, Urdaibai nagusi txandan, Kaiku 3 bigarren, Hondarribi gero 6, eta orain dator Orillo, badator Orillo, hemen da Orio, bai,
16 segunduko atzerapenarekin, Orio 7. tokira horre tiran 20-08, Orio 20-08. Astillero ere bai. Zeinek irabazi du bandera? Behin-behineko zelkapenan esango genuke San Juanek 19-52, Urdaibaik 19-54, baina hau behin-behinekoa da. Ba, Mikel, gauza bat esango dizut, hemen oiu galanta bota du Xabier Arralasek, eta nik uste dut berak irabazi duela, uste duela. Uste du, baina bideo finisa aztertzen ari dira epaimaian. Bideo finisa aztertzen ari dira epaimaian. Ospatzen erazi. San Juan darrak ospatzen noski, informazio hori badute, baina nik ikusten ditut epaileak bideo finisa aztertzen ari dira. Ea hortik zer datorren. Momentuz, San Juan dirudi izan daitekela, baina bien arteko diferentzia 18 eta hori ondo aztertu behar da epaimaian. Hortxe dira epaileak, lehiaketa batzordekoak ere bai, tartean ikusten duzuen emakumea Ainhoa Iñiguez da, aurten Hidalgo Kantabriaren tokira etorri dena, ea lasaitasunez begiratu behar dute hor epaimaian, eta hortik etorriko da gero erabakia. Banderari begira, oraindik, naiz eta San Juandarrak ospatzen ari diren, ez da ofiziala. Beraz, zain egongo gara, ea denborak, eta bien bitartean, San Juan, konfirmatua da, San Juan! San Juan bai, San Juan entzat, orain bai, bandera, orain bai. 28 San Juanen alde, 28 San Juanen alde. Pantailan 18 agertzen dira oraindik, baina bideo finixarekin aztertzen ari dira, eta San Juan darrentzat bandera. Eta zailkapen nagusian, gaur beste datua, Hondarribiak eutsi egingo dio lidertzari, baina Urdaibaik puntotan harrapatu egin du. 33 Hondarribiak, Urdaibaik 33 gaur. San Juan aurrena, Urdaibai 2, Kaiku 3, Hondarribia 4. Gero 5. Kabo, 6. Tiran, 7. Orio, gero 8 Astillero, 9 Zierbena, 10 Portu, 11 Zuaia, 12 San Pedro eta Sara Gandara protagonistekin dugu. Aurrera, Sara! Bueno, ezin kontentago hemen Xabier Arralas presidentea, soriona. Eskarrik asko, Sara. Beno, zeinik pentsa behar zuen, lehen da biziko txandako traineru batek gaur bandera eramango zuela, ezta? Bai, saia da, saia gaina ikusita, azkeneko txandan ateratzen dian olako traineruak eta zen olako denborak egite dituzten, ez? Binon, guk ere bai hortarako entrenatzen dugu urte guztian zehar, eta genekien aurten hori, maila ona daukagula, atzokoa izan duzan, pixka gure ere sorpresa hartu gintuen, gaur gure lana zan txanda erabastea, eta egia da oso denbora ona egin dugu. Badakigu, gero aize pixka bat altxatu du, hori laguntzen du, baina hori edia estropara batek dauzkan baldintza guztia batzutan, kentzen dizu eta bestetan ematizu guri gaur pixkat eman baldin badu ongi etorri da. Denborarik onena markatu duzu lehen da biziko txanda horretan, baina zuk zeuk noiz sinistu oso bandera lortu zenezak. Hombre, sinistu ez dugu sinisten, zen Hondarribiak eta garren maila eta Kaiku gaur egin duen estropara, Urdaibai ere bentsataztu, atzetik ibildu da, eta gero azkenean hortxe sartuaren bizi orduan, hoben kontra ezin dezu segulan esan noiz erabastita daukazunez, orduan, erabazita ez, bagenekien hortxe bilduko ginean, posik ginean estropara ona zalako, baina, egia da guretzako San Miguel Ligako ikurriña, 2. aldia gure kluberentzako erabaztia pozgarria da, eta benetan mutilak merezin dute. Mutilak eta zalek ere bai, ezta? Bai, noski, guzti hau, aurreko laun batean aurkezpena izan dugu San Juanen eta argita garbi ezan genien, guzti hau denen lana da, eta saleak beti gurekin daude, oso talde humilak gea, arrobiakin lan egiten dugun jendea, eta saleen laguntza derrigorrezkoa da, eta hau norbaiti eskaini behar baldin bazaio, beti gure saleai, ez dugu inoiz astutzen gure lexo, handia, arrentzako, baina sale guztientzako da ikurrin hau. Segi gozatzera, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Zorionak San Juan darrei! 2. bandera, esan du? Hori da, 19-52, eta azkenean Urdaibairentzat 19-52, hau, ekartzen diguten guztiz ofiziala den zelkapena. Baina orain, beste zenbaki begira jarri behar gara,
puntuetan zer? Hondarribiak 33, Urdaibaik 33, Kaikuk 29, San Juanek 23, urrengo estropada hori jon datorren larun batean, 6:30 hasita, emakumeak ere bai Euskotren ligarako oso asteburu garrantzitsua hori hogei Donosti, eta lau hoiek, San Juanentzat Joseba Fernandez ezana zuen. Nahi dugu geure burua sartu horrezko txandan, nola gainera bandera kertenetik helduta, modu harrigarria. Lortu ere, eta esan du batzu 10. eginagatik gure etzela istripua izan, hori dela jende asko ibiltzen delako. Hor zailkapena. Hondarribiak, bi bandera 33, bi bandera hoiek ematen diote, 33 puntukin berdinduta den Urdaibiren aurretik kokatzeko eskubidea araudiak hori dio eta Kaiku, oso ondo Kaiku. 29rekin San Juan 4. tokira etorri da. Hauek, orezko txandan izango dira hori jon. 5. Astillero, 6. Kabo, 7. Orio, 8. Zierbena. Tiran 9. Berdindurik San Pedro eta Portu, baina San Pedro aurretik 8rekin, Zumaiak 4. Bizi aterako da liga, hemendik Zierbenatik. Gaizka beitia Urdaibai. Eguerdion berriz ere. Eguerdion, ozta. 38.000 ez da bandera zeuena izan, elasti. Bai, tontun arpeiak geratzen jatzu holan galtzi ez da. Bai, kirola holan da, bai, ez da buena aukatu berrekin inok esan da, 4. luzie intzune, zoragarri ze, 4. luzi izan da ezin esteko. Bai, joan zaite segundoak jaten, eta basiru dien ere, San Juanen marka hortxe bertan bera utzi bertzen dutela, baina azkenean arrosak nagusika. Bai, hauri zen da, da ikusten, 3, 2, 1, hortxe, pentsatezu iribazengo dela, da akabuen, pasadego, Baina ez lan diren gauzak, hasi eta lehen biziko biluzeetan atzean egontzaete, baina gero, ez dakit nondik atea dozuen indarra, baina 4. luze horretan ikusgarri gaitu zaete eta beira, irabazteko zoria. Bai, ze lehenengoko tanda bizetan, 4. kalete izun dizenak, azkanen amaitzu da bezta. Eta horren gauzetzu beukintzu, eta gero ikusitze zer antzuten estropadie, denporak 2-3, galdutzatez, bai, gauze apurtzu zail ikusi dut. Bai, gero azkaneko kolusi egin juni, apurtzu hasi gara emozionaten eta besti bai, amaitzu duel, ez da, beste 5 metro gizago, kin bazauen, bai. Bueno, segi gozatzera edo nola ere, eskerrik asko. Zeueri, agur. Bueno, patroien zerkapena errepasatu behar dugu. Gaur Unai Osari, Zumaiaren 3, Karpinterori 2, Ugaitz Mendizabali 1, zelkapenean goian, Osa eta Endika Perez 3 punturekin. Zenbat irakurketa atera behar ditugun gaur hemendik, ez da? Asko, Mikel. Batetik, Hondarribiaren 2 erakustaldi ikusi ditugu, baina itxasora etorri, eta Urdaibaik irabazi, eta nola, poparean, uste du San Juani 13 segundu jandizkiola azkeneko luzean, Hondarribiari 8, zoragarria egin dute bildurgarria egin dute, oso ona. Bermeotarrak eta alde hortatik, liga bizi jarri zaigu, gero bestetik hor, zelkapenan 4. postutik, San Juan 4, gero Astillero, Kabo, Orio, Zierbena, eta tiran hor ikusten da 6 treneruko multzo bat, eta hor iruditzen zait 6 puntutan, errotan ibiliko dira. Hori eta gaur nigoitik 2 arzu. Begira San Juan, atzo 10. gaur aurren. Hori da horrelakoak ikusiko ditugu aurten. Giroak aldatzen dela, baldintzak aldatzen direla, eta horrelakoak bai, eta gero bestetik, behek aldean, Portugalete eta San Pedro, berdinduta daudela, 8 punturekin. Gaur San Pedrotarrek ez dute asmatu, ez dute... Playofferako, eta asko falta da oraindik. Beti ezaten dugu, bekoi begira, zein garrantzitsua den hilabete hau. 10 estropa da, hau lehenengo asteburua bakarri da. Uztaileko lehenengo asteburua. Horiek orain Portugalete, San Pedro, Zumaia, sasoi beteenean, oraintxe daude. Liderra, Hondarribia. Liderraren elastikoa, Joseba Amunarriz. Patroiarentza, hemen gara goian, esango du berak. Gaur ere sendo, 4, 6 aldaketa eginda, baina hemen, 4. postura etorri, Urdaibai 2, 2 puntu janda hori ordaindu egiten da. Hori da, eta berehala San Juandarrak bandera bila hortxe dira eta errekauntziaren branka ikusten dugu eta orantxe hurbilduko dira ondo landutako sariaren bila San Juango mutila. Petronor, bandera jaun Andreok,
Eta Itsasoko lehen estropada, gaurko honetan hemen ikusi duguna, haize olatuan kanpokaldean, Eta haizea aldatu baina hauek egin dute. Estropada bildurtzeko egin dute eta ikusi bezerik ez, bakabori, 10 segundu atera dizkie, hirugarren zegoan 15 segundu aurretik ziren, eta hemendik etorri da, San Juan derren, TK Ligako bigarren bandera. Aurrenekoa, 2010an Galizian lortu zuten. San Juanek bere txandan, Tirani 6 atera dizkio, lehen ziabogan, lehen luzean ja, 6 segundu. Ondoko kaletik, gainera. Eta esan nahi du, ibili dela. Eta bigarrenari Tirani bere txandan 16 atera dizkio. Ibai, ziamen ez goga. Ika Perez, patroia, maniobra zuzentzen eta badoa. Adoa gora. Atzo emakumeek, irabazi zuten, Gipuzkoako Ligako estropada. Da, ja dena pilpilean dugu, arratsaldean K Ligako estropada Santurtzin, Galizian ere estropada izan zen, da iaz maila galdutakoa, aurrena meira. Aproba, bigarren, Coruso, Castropok, danak, hasi da dena hemen! Eta gu gozatu behar dugu, begira! Hori poza, ez Nika Perez. Gustora zinduko du. Hoi hartzungo itaz lapurrak ere atzo garaipen askuratu. Hori da, festa borobiltzeko, aurten elkarlanean. Pasai doni bane eta hoi hartzun. Hau San Juan dioteo. Bejo, TK Ligako bigarren bandera. Petronor bandera gainera, Ospe handikoa. Tradizio handikoa. Bai. Bandera guztiek, bere respetua balioa dute, baina, bueno. Batzu lustre gehiago dute. Zenbat edizionek, 33 garrena. Bueno, bost aldaketa egin da gaur, eta... Mutila erraldoia mutilentzat, eta bandera! Horentxe. Endika Perezen eskutan! Zorionak San Juan darrei! Aldia benetan hemen lortu duten garaipena. Eta liga pilpilean, jaun Andreo! Pilpilean! 33 Hondarribiak lidertzan, 33 Urdaibai. Zintzo hemen zain izan dugu, Frantzis González Etxabarri, Guardion berriz ere, 4. tokia gaur, esan egia, gozatu duzu? Estropada ederra ikusi dugu, berdintasun handia egonda, emozioa aurreko txandako denbora hori balioko izango zuen edo ez, orduan estropada oso polita izan da. Eta 4. tokiarekin konforme? Bueno, horrezko postuetan jarraitzen dugu, horre honezkero beti bat daukazu garaipenaren, aukera hori. Eta, nik uste dut gaur ere lan oso nahi egin dugula, eta, hemen ikusten da, zaila den garaipena lortzea. Garestiago, iasan aurten... Hora raunak, Erne! Segi Sara. Eta, bien bitartean, lidertzari bai eusten diozuela, 33 puntuetan berdin duta Urdaibairekin hori bai, ezta? Hori da, ja 2 punto kendu dizkigu, berdin duta gaude, baina, hortxe gaude, oraindik aukera guztiekin, liga hasi berria da, eta oraindik burruka handia ikusiko dugu denboraldian zehar. Hori da, hau luzea da, eta eskerrik asko, Frantzis. Eskerrik asko zuei. Frantzis González Etxabarri, Hondarribiaren liga hasierak ez du inolako aitzakiari. Nola izango dugu, bi bandera, liderra, gaur 4. Eta gaur ere estropada txukunetik orako egin da, Zain nuke Urdaibai 7 segundu, azkeneko luzea egin du Urdaibai kalakoa. San Juanek txanda ezberdinetik egin du, eta gero azpimarratu behar da, Bermeotarrek izugarrizko estropada egin dutela, batipat azken luzea, eta Kaiku ere oso ondo ibili dela. Beste irakurketa, Kaikuk 3tik, esan nahi nuke 3 estropadak egin du. Iaz ikusi genuen, ontzia arrankatu ezin izebiltzala, eta aurten beste maila batean dabil nabarmen. Mira, arrara zauna, San Juanaren presidentearen posa, mutilei zorionak ematen, estropada bikaina izan da, estropada zoragarria, eta gaur festa ederra izango da Pasai aldean, Ibon. Bai. San Juandarrek ospatuko dute hau, seguruenik dena, neskena eta itxas lapurrena eta dena. Horrelako bandera bat irabaztea lehen esan dugu azkenea, 2010an bakarra begira San Juan bezalako klu historiko bat zen balan, orain aurretik Makasaga eta orain Joseba Fernandez eta bar, bigarren bandera horrelako kluak, hau ospatu behar da, ospatu behar den bezala. Emakumeak zituzten gailurrean, azken Etxaberen agindutan azken demoralditan, da Donostian Garaile eta elkarrekin txantxetan ibiliko direla, Ibon, aldagelan eta. Hori batetik eta gero bestetik, urte hasieran esan zuen Josebak, aurten ez gaituk izkutatuko. Gure helburua beste pauso bat ematea dek,
urtero eman dute pauso txikia, baina pauso sendoa, eta horrezko txanda. Eta azkenean, sartu egin dira eta nola gainera. Eta aizea alde bai, baina lana egin da, Egin dutena da bere aukera egokia aprobetxatu. Eta egin dutena da, luze demorak aztertzen badugu, oso ondo joan. Bai lehenengoa eta bai hirugarrengoa. Eta alderantziz etorri, Orio bigarren luzean azkarrena izan da, danen artean, Eta azkenengoan Urdai bai. Eta pozik noa, oso pozik hemendik estropada ederra ikusi dugulako alde batetik, gure emankizunak ere nire ustez maila izan duelako, eta liga bizi-biziri dugulako. Hori da, Goiti bai, nabarme, pentsa, Urdai bai eta Hondarribia lidertzan 33 punturekin, Kaiku handi bat, eta laugarren postu horretarako, ikusten da, lehen esan da bezala, San Juan, Astillero, Cabo, Orio, Zierbenatiran, hortxe ibiliko direla, eta gero bestetik, berdin egin dira. Bueno, eta Unai Osari eman diote, patroirik onenaren zelkapenan 3 puntu ditu, Nika Perezek ere 3, eta, bueno, motivaziorako behintzat pizgarri bat, ez da, Zumaiarrentzat. Bueno, gaur Zumaiarrek orain arteko estropadetan gaur erakutsi dute emaitzarikoena gaur behintzat bai, eta ikusi da lehenbizikotz Portugalete gainditu dezaketela, eta hori uste dut Zumaiarrentzat akulio ona dela, entrenatzen jarraitzeko, eta Portugaleterentzat kezka iturri izan daiteken bezala. Hau hasi besterik ez da egin. Ikaragarrizko uda dugu aurretik Jaun Andreok, eta gozatu behar dugu. Goi mailako estropada gaur hemen itxasoan Portugaleten Zierbenan, Superpuertoko uretan ikaragarria izan da hemen ikusi duguna, aldatu dira baldintzak batetik bestera, baina ederra izan da. Sara Gandara, lasaitu aldira gauzak hor zure armailan. Bai, dagoeneko ordezkariak eta presidentea kalde eginda daude, baina ez dakizu une bereziak bizi izan ditugun hemen, Danak pantaietara begira, zintzo, batez ere horrezko txanda honetako ordezkari eta presidenteak horri izan dira, eta aurretik San Juan ere bai, bertan zen Xavier Arraraz, gogotsu, estropada noiz bukatuko zain, eta azkenan, eta bideo finisa ikusi beharra izan badugu ere, berak nonbait bazekien garaipena eskuan zutela, eta beraz, asteburu borobila izan da San Juan darrentzat, nesken garaipenekin, Oiartzungo Itsas Lapurrak Arraun Elkartearen garaipenarekin KEB ligan ere bai, eta gaur Lendabiziko bandera horrekin. Momentu benetan politak bizi izan ditugunak, eta egia esango dizuet, hotz pixka bat ere pasatu dugu hor itzalean, baina gaur eguzkiak gogor jotzen du hemen, eta nik uste dut orain gozatzeko gunea dugula denok. Ederki eguzkiak gogor jotzen du, nik uste gaur batipat Pasai aldean San Juanen joko duela, eguzkiak gogor. Bai, arratsaldean izango dute, eta ospa dezatela, ospatu behar den bezala, merezi den bezala, eta bukatu aurretik, nahiko nuke berriro ere, Javi Polori, bezarka bat biali, nahiko zuen, anaiari, bandera eskaini, ez da posible izan, baina behira. Estropada hon bat bai, eskaini diot, zalantzari. Zoratzekoa ona, eta hemendik, agurtu horretik nahiko nuke, Polori eta konpainiari, bezarka bat eman da doluminak, hemendik agertu berriro ere. Alaxe da, lantalde osoaren izenean berari, eta Getxoko familiari, portutik hauek betidani bizi izan dute arrauna barnetik eta. Besterik ez, Jaun Andreok, eskerrik asko aurrengo itzordua larun batean izango duzue Orion, orain surfa, Euskal Telebistan, eta demoraldi ederra dugu aurretik. Eskerrik asko eta gora arraunak.